Elkarrizketan, Amankai Gaztañaga eta Urtzi Leonet. Bueno. Nik oparitxo bat ekarri dizut. Nik ez. Bueno, ez importa. Ez importa. Hau nire kontua da, eta zerbait txibatu diate, friki xamarra zehala, eta nik hause oparitzea pentsatu dut. Eta nik, leheno pixkat ikusi indetola de reojillo, eta pentsaudet beste liburu bat zala, Dragonlance Kronikak horretik esan dut, bestet inglesez. Bai. Ostras, Kronikas del fin del mundo. Ez daka zer ikusirik Dragonlance egin, hau da fantasia iluna, posapokaliptikoa, eta rollo Lovecraftiano batekin bai, eta orduan daka, denetik daka. Ostras, hau bada orduan nahi gustatzea itena. Bai. Osea, Lovecraft gustatzea izu. Bueno, gustatu ite zait, egia ez dela inbeste irakurri. Ja. Baina interesantia bada. Hola, bat beste, nola da, horrore kosmiko hori, Bai. Dena tentakuluz betetako zera hori. Bai, eta gero dakan iluntasuna aldiberian humanidade asko daka, personaiak oso komplexuak dira, oso gotikoa da baita ere, zirasteko era, eta nahi hori asko gusta izan zait. Zu, noiz hasi zinen nola? Jo, nik uste beti da nik. Txikitatik izan da, rollo frikiekin, modu inkentzetan badimadare, ni txikitatik. Oain, tipiko fantastikoa, nik oroitzapena daukadana da, bazen sail bat euskaraz perkas saila, hortze duen euskaldun bat Marten, eta gero nazan mutika usartatan eskapan poxa, eta hor bazidan olako zera batzuk, tartaloen basoan, eta bazidan, eta nik oroitzapena daukadana hori, eta bestea Ipurbeltz. Karo, Ipurbeltz. Bai. Oie biak dira nire rollo fantastiko frikiak behintzat, bai. Lehenengoak oroitzapena daukadanak behintzat dira. Ni txikitan, esango nuke igual audiovisualak asko tiraziala hasieran. Bueno, ni beti izan naiz oso irakurlia, baina igual fantasia harrapau nindun Ulises serie bat zeon marrazki bizidunak zian, nere osabak zakan zinta beta zintatan, eta hor zenbat urte eukiko nitunik, 9-8 olako zerbait, ez dakit horrek ja, mito hori, de repente espazioan jartze horrek, eta olako... Puntazoa da, Karo, horrek nere barruan sortuzun, ostras, badago historia kontatzeko beste modu bat, eta fantasiak ere gauza oso gaur egungoak kontatu ditzake, Hori da, gainera, hor dago oso lotua hori, viaje espazialak eta hori ez. Eta ben botatzen zuten bere garaian, nolazan, Jarlo kapitaina. Baita. Hori da beste puntazo bat. Claro. Piratak, hori da. Piratak, baina espazioan. Espazioan. Hori da, brutala iruditzen zait. Eta nik ere pixkat, oso txiki harrapatu nindu ni ere, baina nik anai helduago dazkat. Eta orduan horri esker, batzutan, helduagoentzako edukiak ere, Claro, ni zarrena naiz. Eta orduan zentzu hortan, bai, izan zen, fantasia egia da beti erderazkora jotzen nula, azkenian... Etzeolako. Etzeon. Osea, nik La historia interminable, 15 urtekin nola irakurri nun, eta niretzat izan zen, bueno, gauza asko enitu ulertzen. Bai, hori da. Baina hor bazeon zerbait, harrapau ninduna, eta egia da, askotan fantasia edo gure mundu friki hau ez zateuenean, emateula ez dela inserioa hor kontatzezuna, ez? Hala da, bai, hala esate dute, beti da frikia, umentzako, gaztentzako edo ez dakit, ordena horien atzian ezkutatutako jendia, ez dakit. Bai, nitxoko jende bat edo horre getotan daon. Bai. Eta nahi, adibidez, banitzan ume bat, igual eskolan, eta Ekuadorren jaio honea etorri, osea, niretzat euskera ikasin berri izan nun, eta, karo, niretzat bazan zerbait, liburuak zian azkenian salbabidas moduko zerbait, eta fantasiak eramaten induen, igual, diferentia zan hori, eta ni momentu hortan diferente sentitzen izan, hor super ulertuta sentitzea. Bai, izan liteke, ez da nire kasua, nik dakat oroitzapena, ni liburutan murgildu egiten nintzala. Eta erresago murgiltzen nintzala olako historioak zianetan. Eta nun zertan identifikatua sentitu personaje batekin, besteik gabe. Ni gogatzen naiz bat, mitos y leyendas antiguos, olako zerbait, Aitonan Etxean zen liburu bat.
Eta hor, hasian ilustrazioa behiratzen, eta gero ja pixkanaka, gaztelaniaz ere, eta nik gaztelaniaz, nik berandugo ikasi nun hitz egiten, gaztelaniaz solte, nik justu kontrakoa, ez? Eta, baina, hor ikusten dituen historia horiek, eta Ulisesena zan bat, eta horiek dira oso potentiak dira, orduan? Oso, mituak oso potentia dira. Bai. Azkenean mituak, bueno, ez? Nun astea mitua, nun segitzeu erligioak, nun bukatzea erligioa, eta nun jartzeu, ez? Bai, eta nundik edaten duen, ze hori badaka benetako oinarri bat edo, ez? Edo izango duna, eta orduan hori nun... Erabatekoa. Eta mitologia, gure mitologia? Jo, nik gogoratzen detena da, bueno, ipurbeltzen zerbait ere, ez dakit ez otezan agertzen. Bai, zeon, bai. Eta gero, bat zeuden, nola zan, Aigar eta Pello eta hoien abenturak bai, eta gero Ulrich eta Gerlak bikingoak zidan, eta oso divertigarria zan. Baina nik oroitzapena daukat, Astigarrako udaliburutegian, Jose Miel Barandiaranen alako entziklopedia moduko bat, entziklopedia bat, baina horra gertzen zian irudiak, eta irudi horiek oraindik buruan dazkat. Basa Jaun, Mari, Martin Txiki, ezak zer. Claro. Eta nik horiek dazkat oraindik oso presente. Zure idazketan presente ukituzu? Bai, eta nire idazketan, adibidez, Basa Jaun, nire Basa Jaun da oso zutagarrek badauka, Basa Jaunen ere muan abestia, eta deskribapena da, hori da, netzako hori da Basa Jaun. Netzako da, hori, tximaluz eta bizarra hundi. Eta zalapartaria, eta behar da guztia. Nire Basa Jaun da naturakin oso kontaktuan daun izaki amable bat. Oso lasaia, jostaria ere bai, barruan, ez? Tximaluze... Justu kontrakoa dira, gure. Ze fuerte. Neria da, unbullas, zalapartaria, bai. Badago, Frantziko, ja retiratu dago, rugbiko jokalari bat, Sebastian Txabal, hori deitzen zioten leize gizona, 2 metroko tipo bat, kriston hiliakin, kriston bizarrakin, eta netzako hori da Basa Jaun, hori da Basa Jaun. Hola, kristona, malaletxe aurpegiakin, eta gero oso onbera. Bai. Eta bera da, beretzat garrantzitsuena da, oiana eta oianekoak. Bai. Eta baina hori. Hortan ados gaude. Bai, inolako dudai gabe, bai. Bai, joni mitologia, euskal mitologia baita txikitatik, nire gurasoak asko kontau izan dizkigu historiak, nire amaman etxian zion Barandiaran enziklopedia, ez dakizen bat tomo dazka, baina horrek, totxo horrek, eta beti kontatzen historiak, baina egia da, nik anuntxiarana ezautu nun arte, osea, euskal mitologia enula neuregan hau, ez dakit, beti jarri izan dut begirada, lehenda anglosajoitan, igual baita ere hortikan liburu asko irakurri ditutelako horren inguruan, baina gira da gero euskal mitologian hasi nintzanean benetan sakontzen, ez gure erligio, nik badakator zerbait espirituala euskal mitologiakin, bai? Nik bai, Bai? Bai, pixkat, bai. Bai, osea, badao zerbait, zuna, ostras, hau gugea, ez? Bai, eta oso indartsua eta iraundu, ez dakizen bat milaka urte, ez? Ez dakit ze iritsi zaigun, hasierako hartatik, ez? Baina iritsi da, eta niri hori ja nahiko milagrosoa iritsi zait. Bai. Eta gero, hombre, iritsi da, oso interesantia da, nun txiki ezateuna ez, azkenean, Barandiaranek eskerrak intzun jasotzeko lan hori, ez? Eta gero, Delacroix, onola zan tipo hau frantzesa, horrek ere kriston lana intzun, antropologo bat, baina, karo, apaizak zian. Bai, dena da oso, bueno, ez dakit, oso kristaua edo oso... Karo, ona txarra, eta justo gure mitologiak dakana da, dana... Justu, hoi da, gauza bera. Bai, ez da, nik uste, edo ona eta txarraren beste kontzeptu bat dala. Ez da txuria eta beltza edo beltza eta gorria edo... Ez dakit, baina txuria bera ere euskeraz ez da oso kolore polita. Ez. Orduan ez dakit. Baina bai, ez dakit, bai, badaka alako zera bat ez, mitologia horrek. Gero, ipatu duzu mitologia anglosajoia, eta nik anglosajoia, hor nazten dira pila bat. Bai. Baina baita, nik mitologia nordikoa atope. Claro. Bai, txikitatik, eta Greko romanoa zesanik ez. Hori...
Baina hori bizi izan deu. Bai. Zeolako baitare hor pazeuden komiki batzuk, ni izanakin oso txarra naiz, baina hor zeuden komiki batzuk ziala leyenda pila bat zeto zen, eta pixkat helduantzako nik uste ziala, baina nire etxean bagen euskan, eta hor zeuden histori danak nahaztuta, agertu ziteken Odin, komiki baten, eta gero, derrepente igual, beste baten Robin Hood, baina sartzen zuen baitare, Guillermo Tell, edo baita ere... Erdi historiko, erdi... Bai, osea, bazeola hor, nazketa bat leyendan inguruan, eta, jo, nahi komiki horiek, ni oso komiki zalia naiz, komiki horiek, bai, erakutsi ziren, ostras, hemen, noiz astea historikoa, noiz da, ez, gure zean bezala, ez? Zein dia personajea, bai. Eta gero ja, saltatzeue izaki mitologiko edo, karo, anuntxi badaka, adibiz, apaisak behaiek, ja diala izakiak. Porque gai dia, eguraldia aldatzeko baita ere, bere konjuruak iteitu ez. Bai, badakate alako zea bat, ez? Nola da, indarra edo Star Warsen bezala, aldatzeko, eta keinu batekin, ez? Hori oso interesantia. Bai, jo, nahi asko ikutzeit eta pena emateit igual gaur egun handikan ere Euskal Herrian, porque hemendik kanpo badao literatura friki, hor gauza asko sartzea badakigu, zehazin dugu lain glau hau, ez? Hor denetik dago. Baina esango genuke generoan genero literario hori eta badago errespetu bat, badago ez dakit bide bat, badazka irakurle pila bat. Ziniak erandu hortik... Pila bat. Nola, Ikusi besteik ez dago, Irati joan dela gutxi izan zuen arrakasta, ez? Eta hori da komiki batetik abiatuta, baina komiki hortan daude, rollo historikoak, mitologikoak... Danan astuta. Denetik dago, ez? Eta komiki bat duela gaina urte batzuk baditu. Eta orain nola hori hartu, eta eman duten, eta ze impacto izan duen, ez? Kristona, eta hori ikustea ze beharra dakan baita ere, ohandikan jendiak, ostras, fantasiakin konektatzeko, berdin da, heldu, ume, gazte... Hori da, atxona mona berdin du. Eta gainea hori, esan nahi dut, daka mundu oso bat erakusteko. Eta euskeraz. Eta euskeraz, eta euskal, gainea euskal histori eta euskal personaiakin, diala oso personai interesgarriak, laminak nahi fascinatzeie, baina ez igual etorri zaigun irudi emakume eder, baizik eta lamina hori gaizana zubi bat eraikitzeko, ez? Bai, hori da, indar magiko batekin baita, ez? Indarra, eta misteriotxua, eta esan duguna, ongia eta gaizkia baino, bere rolloa daka, bere morala, ez? Bai, hori da, beria, eta listo, ez? Ez dala guk identifikatzen dugun ongia eta gaizkia, eta hori, ez? Eta gero dama, hor dao, deidade emakume potente bat, ustez baita ere hor, bueno, erlijio katolikoak eukizula bere lan... Ikusten da, ez? Konjuro batekin ja bidali dezakezu, eta hori... Elezar batzuen arabera. Claro, eta hori mozten eukizitun bere lanak, claro. Eta saiatu zian, bueno, handik gatz zaigu hor. Baina nahi pera mateitu handik euskeraz badaola, esango genuke baita literaturan ere apartauta daungo balitz bezala, ez? Nola sentitzen zuzuk? Nik ala ustetze, argitaratzeko bidea bera ere nahiko zaila, nahiko korapilatxua izan da, ez? Akaso umeentzako, ume txikiagoentzako, bai da onargarria, pixkat olentzeroren historiak eta dian bezala, ez? Hor badaude albumak eta denetik, baina gero badago adintarte bat, niri gertatu zitzaidan, ja 10, 11, 12 urterekin, garai hartan ez zegoen Harry Potterrik. Eta, baina bai zeuden Dragonlanceko, lehen aipatu dituzu. Dragonlance zegoen, Reinos Olvidados, eta horiek zeuden, ez? Eta hori niretzako izan zen hori, hori bai izan zen, benetako talka, izan zen, pum, eta ze personajeak, eta ze abentura gainera, eta ze historiak, ez? Eta, karo, hor besterik ez zegoen, euskeraz ez zegoen, orduan ja, salto egiten duzu, nire kasuan mintzat gaztelaniara. Beste batek akaso ingeles ezingo zuen, edo frantzesez, baina nire kasuan gaztelaniaz izan zen. Baina, karo, oinarri hori ere, badaukaten gero nire idatziek, ez? Claro, noski, eta horregatik esaten nun pena izan dela ez, nik batzutan, edan deula,
Ba bai, erderazko eta ingelesezko historietatik ez geneukalako beste zer, gure generazioak. Hori da. Baina bain badao. Osea, bain da sortzen hemen. Hori da. Eta importantia da, ze aventura, fantasia, irakurtzia edozein edadetan. Ba, hori da, edozein edadetan. Da zerbait oso gozosua. Mundu mailan gainera irakurriak daude adin guztietakoak, ez? Eta hemen nik sensazio hori badaukat. Oso umeentzako baliz bezala, eta orduan izango ote duen tartea, gazte, ja, amasei, 18, 20 edo helduagoentzako. Eta nire kasuan nire liburuak bai jasoet feedbacka, gaina gure adineko jendea gandik, ez? Eta harrituna horrek zenbateko feedbacka bai aurkezpenetan eta hori guztia, ez? Eta ni harrituna